Ixo, etxe honetan ni naiz Arkakuso bakarra. Eta esan iezadazu azkar, zer arraio egiten duzun hemen. Arkakuso hura esen txantxetan ari. Ni errusika naiz, oraindik jaio berria, erantzun zion Arkakusotxoak kikilduta. Ba, jaio berria izateko ederki jauzi egiten duzu. Esan ezazu egia, bestela hemendik bidaliko zaitut. Bai, egia hutsa esango dizut. Errusiara joateko abiatu nintzen atzo. Artista bat izan nahi dudalako. Artista? Eta zer da hori? Dantzaria izan nahi dut, eta esan didatenez, Errusian Arkakuso guztiak dantzariak dira, eta antxe omen dago karrera hori egiteko aukera bakarra. Errusiara diozu? Joa! Barre egitea oso gauza delikatua da denontzat, baina are eta gehiago Arkakusoentzat. Dirudienez, Arkakusoen barre egiteko modua itxusia izateaz aparte oso arriskugarria da. Barregura sentituz gero, salto histerikoak egiten dituzte, kontrola zeharo galduta. Joa! Ixo, egon zaitez isilik Errusiara. Hau, zerbait tristea esan. Zerbait tristea barreari eusteko. Dantzaria. Ezazu gauza tristeren bat, bestela lertuko naiz. Errusika ikaratuta zegoen bere pelukakidearen salto frenetiko haiek ikusita. Zerbait tristea esateko? Bai ba, zerbait oso tristea. Errusika urduri jarri zen. Zer edo zer tristea esan nahi eta ezinean.